Ariketa hontan ematen dizkigute lau funtzio, hor ikusten dituzuen funtzioak, I berdin 2x, I berdin 2x gehi bat, I berdin 2, eta I berdin minus 3x, margotu nahi izan dut ken bat, baina muitu intzait nunbait, lortzen duten hemen minus bat jartzea. Bueno, hauxe. Gauza da, astartzea bakoitzak, eta jakitea nola dan bakoitzaren adierazpen grafikoa. A funtzioan, goian daukaztuen funtzio berde hortan, I berdin 2x, hemen oski malda positiboa da, beraz, funtzioa gorakorra izango da, eta ordenatua jatorrian 0. Ez dago jarrita, baina hor nolabait jartzen du I berdin 2x gehi 0. Beraz, x 0 denean, I da 0. Honek nahi du esan, ordenatu jatorretik pasako dela. Irudikatzen badugu funtzioa, edo agertarazten badugu, hau izango litzateke, ikusten dezuen, esan da bezala, gorakorra eta 0,0 puntutik pasatzen dena. Ikus dezagun bigarren funtzioa, I berdin 2x gehi bat, lehenengoarekin konparatuta malda berdina izango du, beraz, zuzen paraleloak izango dira aldapa malda berdina. Eta ordenatu jatorriari dagokionez, n da bat. Honek nahi du esan x 0 denean, I dela bat. Beraz, pasako dela 0 bat puntutikan. Irudikatzen badugu, esan dezakegu, aurre ikusita bezala azaltzen dela, paraleloa lehenbiziko funtzioarekiko, eta n bat da. 0 bat puntutik pasatzen da. Hirugarren funtzioa, I berdin 2, hemen malda ez dago. Malda 0 da, m 0 da. Beraz, malda ez eukitzeak nahi du esan funtzioa konstantea dela, funtzioa ez dela, ez gorakorra, ez berakorra, hau da funtzio horizontala izango da. Eta n 2 da, hau da, x 0 denean, I da 2, pasako da ordun 0, 2 puntutik. Eta horizontala da, esan dugun bezala. Hau izango litzateke funtzioa. Eta bukatzeko, laugarren zuzena da I berdin minus 3x ken bat, malda negatiboa da, minus 3, beraz funtzioa izango da berakorra, eta ordenatu jatorrian n minus bat. Hau da, x 0 denean, I izango da minus bat. Pasako da, beraz, 0 minus bat puntutikan. Agertara arazten dugu, eta hauxe izango litzateke funtzioa.